Bakarriak askatuta gertu noiz bapatea. Inoiz ezagutu ez nuen leizez eta hotzea. Sua piztu zaizu berriz orain itzali ezea. Baietzaren eta ezetzaren artean nagoen artean. Nabil erantzunen saiakeran, galdera ikurrak zintzilik, hausabaian buruz bera. Ta eritz xaguxaren antzera, gauero bizirik, egoak doaz iparrera. Egoak doaz iparrera. Ze bolada bat zara ekaitzaren irrintzea. Ezin dut beti aukeratu egan eraman piztea. Haur baten sen gaztea entzun topa bizia. Realitate kolpe bat harmonien disonantzea. Tani erantzunen saiakeran, galdera ikurrak zintzilik, hausabaian buruz bera. Ta eritz xaguxaren antzera, gauero bizirik, egoak doaz iparrera. Egoak doaz iparrera. Eskerrik asko.